hor dago arrakasta. Herriz herri egiten den lana. Inkomunikazioak gainditu, konfiantzak irabazi, elkarlana burutu, konpromisoak konpartitu. Hori geldituko da herrietan, hori geldituko da herrietan. Benetan, herri honetako etorkizuna bere buruaren jabe izatean dago, bere estatua eraikitzean dago, eta uste dut etorkizun hori dala egokiena mundu guztiarentzat. Eta mundu honetan, 21. mendean, burujabe izateko homologatuta dagoen modu bakarra estatua izatea da. Izateko bakarrik, estatua izan behar du. Beraz, ez daukagu beste alternatibarik. Ja lortu dugu gehiengo oso zabala erabakitze eskubidearen alde jartzea, hori izugarrizko pausua da, ezinbesteko pausua da beste pausu hori emoteko, baina guztionen atzean datorrena da gehiengo sozial independentista hori martxan jartzeaz. Berriro diot, datorren domekatik aurrera badugu lana. Benetan, prozesu bat zabaltzeko indarra metatu eta herri hau martxan jartzea. Herriz herri martxan jartzea.